22. korrikaren 10. egunean Lapurditik Nafarrora berriro ere bueltatu da korrika, eta hemendik Zugarramurditik minutu eskaz barru igaroko da. Ikusten dugu plazan, herriko plazan jendetza bildu dela, korrika itzaroten, eta jendea gogotsu dago ilusioz, eta hemen ere Zugarramurdin euskara bultzatzen dutela argi gelditu da beste behin ere. Eta gainera hemengo Zugarramurdiko bi andrekin hitz egiteko aukera izan dugu, Karmelerekin eta Doloresekin. Haiek hemengoak dira eta urteak daramatzate Zugarramurdin, eta haiek esan diguten bezala, Zugarramurdi herri euskalduna da. Kaixo, Dolores? Kaixo. Hemengoa zara, Zugarramurdikoa esan didazu, ezta? Hemen sortu bat, hemen bizi, bai. Eta baditu dela betan 25 urte, eta hemen bizi naiz, eta hemen galdituko naiz, ja. Eta hemen euskara entzuten da, hemen euskaraz egiten da Zugarramurdin? Hemen beti izan da euskara. Ni horitzen naiz gu aurrean etare, eta hemen beti euskara bintzatu da. Eta elizantare, apezaketa ematen zuten meza beti eskuaraz. Eta gure erraten gituzten hau nizlekutan, ez zutela uzten taula. Eta hemen bai, ni horitzen naiz, guardiak etortzen ziera unat eta hola, beren umek ikasten zuten hemen eskuara. Eta hasteko mutikoek hasteko bai. Zergatik hemen mutikoak eskolan erdaraz, beti erdaraz, bai. Hemen eskolatik kanpo, orduan beti mutikoak eskuaraz egitzen zuten. Eta neskak ez dakit, zozoagoak guk erdaraz berriz. Orduan mutilek euskaraz kalean, eta emakumeak, neskak gazteleraz, erdaraz? Bai, hala itzen ginen, bai. Eta beti segitu da, hemen beti izan da, eskuara izan da. Guetxean beti eskuaraz, haitu dugu txiki-txikitai, eta orai, bai, gu bertzei ala erakutsi dioteu, eta ala segitzen du, egin hori, bai. Oso ondo, eta orain korrika hemendik igaroko da, Zugarramurditik. Korrika ez dakit parte hartuko duzun, ikusiko duzun, harrera egingo diozun. Ni adinuntan, oso gutxi emain dut. Lasterka ez beti. Estia igual bai. Eta azkenean pozgarria da ikustea, ez? Nola hemen ere, zenbat pertsonek parte hartzen duten korrikan, kilometro. Seme alabak, ilobak, denak hemen dut korrika. Batzuk hemen eta bertzeak plazatik bantxene aldera, denak eta ateratu ga. Zure etxeatarian gaude, korrika heltzear dago ona, Zugarramurdira. Ez duzu parte hartuko, baina... Txiko aldi aldu denak Zugarramurdira. Etzen leheno egundain otortzen. Eta, txaloka, gogurtuko duzura, korrika esan diguzu, ezta? Bai, korrika erraten bali mauzue, bai. Eta esan diguzu, lehenengo aldia dela, ona, Zugarramurdira heltzen dela korrika. Bai. Postasunez hartu duzue berria edo? Bai, heldu zen, periodikotan heldu zen, txipitxapan heldu zen, hortako. Orduan ikusiko duzu hemendik lehen aldi, Zugarramurditik, korrika igarotzen, jendea dago horatzean, ezta? Hoixen. Suposit zauz, edo nola zauzu? Bai, supositau. Hoixen. Beno denak aurratie, gazteatie denak, korrika ibilkidienak. Eta horrek ere hori ere ondo dau, ez da? Nola gazteek ere euskaraz egiten duten, ez? Bai. Beharrik. Gu denek eskuara daiten dugu, ez du bertzek espainola hemen eta gero eskuara. Baina frantzesik gutxi. Pixka, konprenitzeko digina. Pasatuko dela Zugarramurditik entzuten egin. Batu korrikara, ongi etorri Zugarramurdi korrikara. Ongi etorri korrika Zugarramurdira, azai dendek eta apazue.